eta barruan, etapa batean, nik uste dut hortik Vietnametik kopiatuta edo, zeuden lau frente. Ni hor ezagutu nuenean, ezta? Frente cultural, frente obrero, frente militar eta frente económico. Eta frente militar, nik ez dakit, frente militar ez da nahaztu behar eta militarrekin, ezberdina da. Entonces hor, ekintza batzuk, hori. Ez dakit ekintza, porque ni nengoen batez ere ibilitakoa naiz frente militarren, frente cultural eta langile frentean. Egon naiz. Eta gero bai hori lehen esan dizudana, segun zetokitan, babesa behar zuten jenteari tokia bilatzen, eta gero frente ekonomiko hor ni ez nuen parte hartu, baina bai ematen genduna hilean egunean irabazten zana, egun baten irabazten zana ematen zion. Hau esan behar da, hau dala, eta militarraren aurreko egoera bai. Gero etorri ziren asambladak eta hori ja... Asko zineten, Frente Obrero? Claro, bai, nik ez dakit, porque klandestinea gogorra zan, eta eramaten genuen, ni ezagutu nuen, talde bat. Eta inorrez, gehiago. Gero, kontaktuak, igual, arduradun batzuekin, hola, bai. Baina, Durangoko jentea ni banekien 6 izen zeukaten. Baina beste guztiak ez, beti beste ebiltzen ginen, eta ezagutu, ez. Igual, por txurro ezagutzen zendun zerbait adibidez, ni Durango nengoen 79an Mogrovejon agertatu zanean eta hori dena. Mogrovejo izan zan? Mogrovejo, Santanderreko erorketa bat, ez da? Eta zan Bilboko piso bat, eta hor pertsona bat, niri deitu zidaten, pertsona bat izkutatuta zegoela Durangon, atara behar zala, porque egon zan mendian sartuta, txakurrakin, guardazo bilei, bera ezagutzen zuen asko mendia, eta ez zuen bilatu, baina zegoen behar zuten erropa Durangotik atara, eta beste kaldera eramateko adibidez, nire ama, erosi zuen erropa. Ben ginen erropa berria erosten, ez eman ez dakinoren erropa, berria txukuna eta erropa berria erosi eta hori dana. Adibidez horako gauzak egiten genituen.